Eta badakigu non ezagutu zenuten elkar. Hala? Nondik ibiltzen zareten zein dan zuen trintxera infinita. Ikusi nahi zuen? Oh. Venga. Boteatzeko. Etxe ona. Patria! Espe, gure mutilek ezagutuko dute seguru, ¿está? Sí, sí, esto, bueno, es una moviola, es un poco antigua, una moviola de 16 milímetros donde se montaban los cortos. Ikusten zaina, itxura bazokatela eta zinema munduan ondo ibiliko ziala. La clase que hubo en el curso del 99 al 2000 fue excepcional, porque ahí se conocieron los cuatro Moriarty más Jorge Gil. Estuvo también Leire Apellaniz. Orain egia san. ¿Txintxuak ziren o noizean behin? Aquí en este espacio, efectivamente, había antes una cafetería y entonces ahí se hablaba muchísimo. Estaban todo el rato hablando de cine, comentando, efectivamente, y no era obligatorio venir a clase, pero los que estaban interesados, por supuesto que venían, porque lo que te digo es que vivían el cine día a día. ¿Puteatzeko beraiekin ondo ere bai o...? Seguro, porque además son divertidos, son creativos y... No, no, son estupendos, de verdad que sí. Eider, esan digute ideiak oberenak hemendik atera diala. Hombre, hemen bai, hemen daukagun, ikusten dezute ze giro dakagun, eta bueno. Eta gure mutikoak etortzen dira orduan. Bai. Bai bazkaltzera, bai goizetan edo kafetxon bat hartzea, horrela. Gero hori, lehengo gunean, parrezka ditu ginen, zatik handia pertsona batzuk, ba, asko kontuiten dianak, beti berdurita jaten, eta bai. Txukun-txukunak orduan. Oso txukunak, afiaren fit. Deskafinatua, eta horrelako gauzakin ibiltzen dira. Garagardo edo ura, ura orduan. Ez, urakin beti. Oso ondo mutilak, zaindu behar dugu gure burua. Aizu, baina arraro xamarra dago, ez? Cinematográfico pizka bada, eta Scorsesearen pelikula bat bezala hemengo. Bai. Zuen bulegoetara igotzeko hau da era. Bai. Hori artikoak hemendik ibiltzen dira gorata bera. Oso ondo. Dios. Hau da zure bulegoa, Alex. Bai. Hemen gaude Moriartyrekin. Osea, Moriartyk non da deba? Ba, gela honetan daukat hemen bulegoa. Egunero... Pasatu behar dute zure lekutik, beraienera joteko. Bai, normalean, bai. Eta isili-sili pasatzen dira edo buia egiten? No, normalean izili. Buia etortzen da barruan daudenean. Buia barruan. Bai. Azkenean erabakiak hartu behar dute denon artean, eta hori, bueno, prozesu demokratiko horiek zaiak izaten dira, normal. Eta perrean zekartzen dute, Alex, bazkaltzeko? A ber, oso famosoak dira... Txaladao? Ez, famosoena da Jon Garañoren garbantzoak. Bai. Txoixokit? Hori ez dakit, nek ez dakit. Botekoak dira, eh? Osea... Ja urteak izango dira elkarrekin, nolakoa dira Moriartykoak? Nolakoa dira? Nik batez ere izango nuke humildeak direla. Egun batean ikusten duzu han telebistan, eta beste egunean daude ordiziako kulturetzean bere filma orkesten. Eta hori asko esaten du bere ingata. Mila esker. Eta noiz hemen argazkitxo bat atera ber zertan da bilen, eh? Egon da gezurrik bideoan, Jon Garaño? Ez zegia nire garbantzu zela nahizela eta askotan podetik. Denentzako egite dituzu edo nola da hori? Ez, nintzako garrik. Aitorrek ez dugu, ez duguna. Aitor oso nahomen da bildotxe egiten eta justu... Omen. Lau urtetan da bil esaten hona dela eta igandean tan probatu behar. Ez, nik ez ezen, una nahizenik baizik eta nire bildotza probatu behar duzu. Ez jarri presioa, ez jarri presioa, bezedez. Baina bai, bueno. Eta omekan bildotxa orduan. Igandean. Igandean, oñatik! Horekin, harta bila, zerriazko!